irakurtzen duzunean inigo, ze idatzi askotan, ETS Euskal Herriko talderik arrakastatxuena, edo irratian zer da arrakasta, zer da... Markatu, Gaur filosofia zezkerarik. Vale. Hementxe irakurriko izut Bilboko azken aste nagusiko talde garaile izan zinaten, kontzertuan 15.000 lagun baino gehi egon zinaten Europa Parkean. Hori dena ikusita, ze sentitzea? Ze pentsatzezu? Nik uste dut ez naizela konturatzen, eta hori 18 urte pasa diela, ez da batetik bestera gertatu den zeo zerez, baina ni orokorrean nahiko, langila disiplinatua naiz, eta orokorrean hau beti pentsatzen, hori etorkizuna zer egingo dugun, eta hori dakan igual arazoa ez dudala momentua behar den bezala bizitzen eta gozatzen. Kontzertutan gozatzen dut, baina batzutan Bilbokoa kontzertatua gaude egiten dugu, eta aurreko gunean adiez San Ferminetan ere, ez dakit 15.000 pertsona dengo ziren, eta galdetu zeaten, lagun bate galdetu zean, baina orain, ze sentitzen duzu ningun, como super, ongi, gure lan hain dugu, talase, es como, aberiño gomenzetez, izan zaitez bizka, emozionatu bizka txola. Orduan ez demorakin konturatu garela, demora pasata, ostia, ze gertatu den ETS-erekin, egia da, dagoela fandom bat, dala fenomeno, ez dakit, masibo bat, eta ni uste duten naizela kontziente, bakarri hori jarraitzen dut lanean, abestiak sortzen, eta